Ba, esan guretzako, osa, urtien, ferizarik onena, da jentiek ezagutu deitzun, ba, leku oso hon bat. Zeguk ferizetan baino ez du saltzen. Azoketan eta hola. Ba, Santo Tomas egune gutzako ba, urteko ferixaik importantienetariko bat. Orduan, ba, sekulo faio bezin dan bat. Bilboko Santo Tomas da urteko egun politxena litako. Ba, jente humildi topetonek amen da, dana erosi, datorren danak erosi jendago amen. Bilboko Santo Tomasa da, ba, etxean daukagun eta produkturik onena plazara taratzea, eta bilbotarrek eta bizkai osoa jakitea zer dan gure produktu, zein da gure produktua. Urteko azoka potentena, Gernikarekin batera, eta bueno, bai tradizionalki ez, ba, guretzako Santo Tomas gainera biak bilbotarrak izan da, ba, bai da egun polita saltzeko eta... Bai, azkenean hori neguko lehenengo guna da eta pues hori modu batean bai ospatu behar da. Ordan azoka da itzaki bat, ez? Lagunekase elkartzeko eta guretzat pues bide batez hori gure produktua ezagutzeko. Bai, aspaldi badirudi askoz gehiago saltzen zara eta orain igual bihurtu da apur bat folklorikoagoa. Baina, bueno, gu da bigarren urtea eta baina bertzen dugu bestekin konparatuta, ba, gehiago saltzen dara. Txakolina, zagardoa, lehenengo eta behin, dana naturalekin dugulen, odega txikitzu bada, da gero, esan aldan abe bai emakumie garela. I la mano cuenta, uste dut. Ukarri gaztaile, deuke uze kurazino suabi hau eta gero gaztakura hue. Hemen Bilbon batez be gaztakura hue guztetun da, eta orduan ba beti gordeta guz batzuk. Eta gero gaztazarra, untetako gaztaile dana, eta intxaurrek. Aurten lehenengo zein da Donosti, muna Inglaterra nein izen da oin arte, eta lehenengo ze Donosti nein da mundu mailako gaztatxapelketa bat, uortxiz. Eta bueno, ba aurkeztu ginen eta sorpresaz ba finalisten artin geratu ginen 3,076 gaztan artien. Eta ba bueno, pozik ba beintzet jentik entzuti eduki dau eta ba horren zerin ba etorten da jenti eta gero Domekan Bizkaiko sarixebe irabazi gendu, ordun ba doble sorpresa eta ber salmentetan igertugun. Ba, etxeko gauzie, babie, urune, intxorrek, da txorizeruek, hola gotxe gauzie. Berdurek ez dut ekarri, ze leku txikitzen da ba, eta berdurek ez. Gu bat, bat ez be lantzen duguna da harto urune, bertoko harto urune, txakin harto urune. Ba, labati pasaukoa, eta bueno, ba, txan hartzen duguna hartoa, ba, ona Bilbora ekartzen dugu, ba, Bilbora saltzera. Bueno, ba, gueko izten dugu pasta ekologikoa eta integrala, egiten dugu modu artisau batean, eta ba, nazten dugu ba, esasoiko barazki eta bueno, espeziakin, espeziak urte osoko espeziak, eta hori ze, bai, hori, eta guk egiten dugu prozesu osoa, guk jasotzen dugu garagua eta ehotzen dugu garagua, bai tamizatzen dugu kentzeko saie apur bat, eta gero nazten dugu hori zerbarik. Berotzen dugu bai apurka-apurka, eta hori, ezaugarriak ez galtzeko, eta holan ja, ikusten duzun moduan kaleratzen dugu. Bai, eta egiten duen prozesu oso. Daukagun mapa, eskaldu peto-peto, bai baina, argi galduen pare, nahiako detibilin, ala enora... Bai, ba, nik uste dute bebai hau oso gatza dala, eh? Kanpotik politiuk usten da, behar gero lan asko atzien. Nik ustot, nekazari gazte eta emakume izetik gaur egun, bueno, erreza ez dakit erreza dan, baina, ba, bueno, anima huezkero, ba, gitxi gau ezela, baina, ba, ingo gule zozer, baina, bueno, asko ezkaz egin izan, baina, bueno, ingo. Gogorra. Ba, ezke, uranen biozua bierra, dabe, solu gogorra da ba, hortua. Ni neuri guztu itiata, eh? Guztu asko itiata kanpue. Baina untxazi da gazi bastante. Bueno, aldaketa nabarmena dago gure amama eta horrekibilitakoak eta orain egiten dan lana.
baina gogorra beti baserritik ataratzea gogorra da. Gogorra da, aunque ba momentu honetan ez da oraindela 10 edo 20 urteko asuntoa, ezta, baina benetan gogorra. Bueno, ni ja niretzako gaizle izatea oso gogorra da. Bai. O sea, ez da izan da guretzako oso lan handia oso bide luzea izaten ari da. Daramagu 4 urte hemen sektorean eta nahiko eta bueno, gero Andraskoa izatea momentuz gu alde horretatik ez dugu izan inolako arazorik. Bai. Bez. Hombre, azkenean, pues bai, emakumeok dekogu milak ardura edo guk gure gainean ipinten dugu ardura gehiegi eta baina bueno, beste emakumeen baten bezala edo eta ekoizle izatearena, pues hori, izaskunek esan duena da, lan pillo bat eta azkenean lortzeko soldata bat, pues oso gatza da.